Lagunok, txoriene, hemen da bueltan Patrizia Biteli eta Zigorriturrietarekin. Biteli, ze moduzu da? Oso ondo, hemen txegabiz, guzkiko... Bueno, betaurrekuekin. A ber, denbora aldia bukatu genuen, betaurrekoa jartzen, claro. Eta orain, hasiko du berria. Kentzen. Kentzen. Hemen hasten da, txoriene. Bai, lagunok, bueltan gara, berriro txorien hemen da, baina betikoa, ez, Patri? Errezeta, kontuak... Bueno, ekarte ditugu bai, holan, berri batzuk, gero, kontaukotzu egu, eta momentuz, astelenean hasten gara, eta bai. Ez dago astelen vegan hori gehiago? Bueno, aurrera... errezeta veganoa jarraituko dugitea, baina lehen, bagenukan, ez, formato hori, astelena veganoa zirela, ez, oraindik, amendik aurrera? Amendik aurrera izango dira, astelen gozoak. Bai, berreskuratu dugu, bagenukan atela hori, asteak gozo asteko, eta, bueno, ba, amendik aurrera, hori ondo etortzen hasi, gero, aste azkenetan be izango du zerbait finkatua, ostiraletan, da horrela, badago jende, ba, gozo salea zaren eta badakizu astelenetan ezin duzuela galdau. Ero, ez dakit, betiko sukaldaritza gustatzen zaizuenei, aste azkenak ezin dituzue galdu. Talako gauzatxu ekarri jo, ez? Momentuz, estrenauko gara astelenakin, da ze ekarri dozu astelenetarako. Bai, nik ekarri dut talako tarta berezi bat. Ingo dugu, ba, sesamo eta laranja tarta bat. Neiko elegantea, balio digula egun berezi baterako, eta benetan, zaporeak ezaituzte utziko hotz. Hau probatzen baduzue, berriro errepikatuko duzu, osagai pila dauzkago, baina egiteko era ez da zaila, badago lana. Baina, bueno, azkar hasiko gara, berro eta piku minutu luze aurreti dauzkago, orduan, zuek eseri, gustora jarri, eta gozatu txorienekin. Lehenengo, sable horea ingo du, horretako, irina, azukrea, gatza eta gurina robotean sartu eta nazten hasiko ditu. Jarraian, arrautza botako diogu eta dena ondo nazita daunean, bildu eta oskailura ordu erdi. Luzatu, pasteltxo erretiluetan ireki, eta ero labean 150 gradutara ordu erdiz egingo dugu. Sesamo krema egiteko, aurrena, lehen osagaiak berotzen jarriko ditugu, gero horri hartu almidoia eta tainia gehituko diogu, baita soja lezitina, birrindu eta mauka batean gordeko dugu. Laranja zuku egiteko osai guztiak lapiko batean jarri, 3 minutuz irakin eta ostutzen denean berriro birrindu eta mauka batean sartu. Eta gero tarta montatuko dugu geruzaka. Tartaleta, gero sesamo krema, gero laranja krema eta bukatzeko olako laranja atal batzu. Hau da, lehenko eguna naiz, gerra ematen etorri naizen, no. Estreinaldi ona. Bai, estreinaldea ni ere galdu egin naiz, ze azkenean, ostra, osagaiak olan behitzen dituen, da, oi, ama, zenbat gauza ekarri dituen, egin nuen olako zahartarta errexu bat, lehenko eguna, baina, ez. Ez. Lehenko egunean, ere, beti, ez da, etxean errezetak azten zaitazten da, beti zerbait berria sartu nahi da ez da izerra. Bueno, sigur ezagutzen dugu. Ez du ikasten. Eta badakigu ba, erronkak eta gustaten jatula. Orduan, bueno, gainera, udan, deskantxuan ibili da, hor bideri osku bidixo batzuk olan uretan sartzen, ez dakize. Eta orduan, errekuperauin jau, energia dana, da esan da, bueno, enauen ez nekatuta, noia, hemen, lan apurtxo bat sartzera. Ilabete geldi egona, sigur iturrieta, ez duzu sinistuko, baina, bueno, ba, sorbalda puskatu nuen, hemengo ligamentu guztia txikitu nituen, operatu ninduten, hilabete geldi egon, eta berriro... Errekuperauta baina. Errekuperauta, erabat, bilu. Bagus ez zertzen, tipuak ikuste zuet txorien, Abai. Operatu ninduenak, eta kendu zizkidanean puntuak, ni ja, ordurako ja, baneoien zukaldean da. Bai. Eta orain indarrik ezer, ezei tortilla patata bat ere ez. Baizera! Eta orduko ja bostero egin da, neuska. Ze pisua sorbaldan kargatuta. Bueno, etxetik, zuek egin kasu medikua, da, noi, ezein zigorrek bezala, zigor ez da adibiderik onena, medikua ikasu iteko. Ez zertan baina, Zugaldean pixkat eta hortan ere gutxi. Zeusetan, bai, izango da. Bueno. Adibidez, tarta honetan. Patri, hemen, irina. Bai. Hartu, sartu du baita, nola da, glas azukrea, o azukrea utza. Bainilla, zera azkenean izango da sable hori bat bainilla erara, gurina, hau pomada eran daukagula, eta gazpixka bat hemen daukagula. Hauek, jarriko ditugu eta holako are antzeko testura lortuko du. Eskuekin egin alduzu hau, zikinagoa da, motelagoa da, eta honekin azkartu ingo zuen. Eta orduan, arrautza botako dugu. Sesamo hasi batzuk ere, botako isi gormen.
Eskenean, sable tarta da ore auskor bat, ez? Ore auskorra badukogu, frantzesa, masa tipikoa dena, baina sableak dauka gurin gehiago eta azukre gehiago. Gero zigorrek, sesamoa gehitxu bihotza, baina hori da bere gehigarri xaolan bere zisa. Eta gero sable oreen artean bi dauz. Badau, sablea eta bestea sable bretoia. Sable bretoia da, honetatik, isa, berdin-berdina, baina legamia dauka. Hori da desberdin jasun bakarra. Eta normalian ore auskor normala baino apurtxo bat gozuagoa danez, erabiltzen da tartak eitzeko, gozogile kremaz betetzeko, fruta desberdinak eta eitzeko. Ore auskorra gehiago izango zan, kixak eta eitzeko, edo olako tarta gazixak, beste errezta batzun dako, ez? Ore hauetan garrantzitsua da, ez gehiegi lantzea. Hau da, ez dugu nahi, bere gluten aktibatzea orduan, landu behar dugu justu orean hasi arte, hemen oin gurina pomeladeran jarri dugu, hasiko da pixkanaka hartzen, hartzen duenean arrautza botako diot, eta ikusten dugunean dena abatzen dela geldi. Pixkan landu, gero plastikoarekin, ore guzti hauek horrela gurina asko daukatenak, eta gehien bat gero ondo landu alizateko, orduan ordu bete gutxienez hartu behar dauzkaiuan. Ama bi ordu guztien baduzue, hobeto. Baina orduan, honek hori, landu aldan gutxien, eta ikusten duenean hemen ja pixkat dana nazten ari dela, oin arrautza botako dugu, gaina gazetan jarri zuet, L tamainoko bat jartzen badio zuet, txak, justo neurria hori dauka, bakiz arrautza gaur egun, MLXL, hor dauzkazu, MG batekin, pixkat horrezkaz geratuko zineten, nik Ramon jarri zkizu, baina, L-ekin. Kuriosua dana, nik arrautza, ez dakit zuek etxean, nik ikusi jok M taiakoak, L taiakoak, XL taiakoak bat, Ese, sekula ez dut ikusi? Ez, gale perrenta. Gale, horrek XXS igual. Ez dago. Nik hori, gaina ez dakit, a ber, M baldin bada txikiena. Bai. Zeratik ez ziren, hazi, M-a S izatea, gaur egungo M-a L izatea, eta gaur egungo, zentzun nahikia. Ez dakit daukan. Zentzua daukana da, ore honen izenak. Zer, eskenien sable hitzak, nahi dago esan frantzesez, ondarra. Eta zigorrek lan esan dauen bezala, hori ez, testura izan bida areana. Osa, izan bida, hori ez da izan bera, adibidezuk, pizza ore bat itxendo zunean, edo ogixan orea, ez, dagoela dana bilduta. Hau izan bida, eskenien, hori zehose, auskorra. Eta zigorrek, robota erabilidau, ore hau itxeko, baina zuek etxian, robota espaldin baduko zue, aldo zue bai, eskuz landu. Robotakin, errexaua, azkarraua, eta horiak aldatuko da. Baina hori, legunen Julenekin itzeiten duen, ez? Berak ezatzen, zibar, baina robota jartu eta nire etxia oso zukalde txikia dauka, nik robot bat air fria errepateran dago leku ez daukat, eta frai. Orduan, robot bat nola sartuko dut, ez? Orduan, egia da, zukalde txikia badukazu, baina oso ogizalea zara, oso gozozalea eta olako masak eta asko itea gustatzen bazaizu, agian arriesgatu da zara, eta horrelako bat merezi izu erostea, ze badaude txikiagoak ere bai. Baina bestela, eskuekin inan da. Bigarren eskukuak. Nire nebak erosi zauen, da jende askok erosi itxeitzu, gero igual ez ditxu erabiltzen, damutzen da, eta jarteitzu olako plataformatan bigarren eskuko eta produktuak saltzeko. Hor erosi dau, lapiko azkarra, erosi dau robota, erosi ditxu pila bat gauza, jendeak ez ditxunak erabiltzen, da dauz berri-berrixak edo igual, bi edo hiru aldiz erabilitza, eta oso presio honean. Eta nik uste dut hori galetu ezazula zure buruai, robot bat erosi baino lehen. Lehenengo. Zenbat aldiz, eingot horiak. Bai. Ia betian behin itxeko. Ze merkiak ez die. Merkiak ez die, karo, ez die merkiak. Orduan, ia betian behin erabili behar dozu, hor galdera bat. Gero, tokisa baldin badaukotzu, ez? Ze, karo, zukaldian gero, tresna pila bat erabiltzen die. Edo, tresna pila bat erosten ditu jendiak. Ez, azkenia, lapikoa, kontxe, airfryeri famatua. Robotak, irabiagailua, ogisa txigortzeko lan, makina lan tostadora bat. Jendeak, joaten da, gauzak gehitzen gauza dita eta sukalde denak ez die, oso ondixak. Sukalde, eta gero, zenbat gauza daudet, hori ere, gero, jenteak kontuet, hauek saltzen dituztenak, kontuet ez da, robot bat daukazula hor, gordeta, armairuan, kriston toki pilak entzen, eta ez duzula erabileagian, lau bostila betetan, desatezu. Honi irten bidea, demen marza, jo. Da, bai. Eman behako, trasterora eraman, haman etxera eraman, oparitu saldu, edo, baina bai, erosi baino lehen, apurtxo bat, pentsau. Nik ontsa sukalde berrixa daukat.
Eta tokia dauka zutenentzako. Ean dauka deitzen dana lehen Albertori bidaliotzat argazki bat, gure lankidiai, eta han daukat nik deitzotana el Dream Team. Parkatu, lankidiaz, jefea. Markatu, a ber, horre gauza detaile horiek mindu iten dut, eh? A ber, bako zenbat urte lango hor inberri izan duen horra iristeko, Zigor, Alberto... Hor aulki horretara hor goien, bere... makillatxoan eginda. Baina, gure zuzendari xe guztetan gako enpresa horizontala, da orduan da lankidiak. Mm-hmm. Eta, bueno, ba, nik deitza dutatena, Dream Teama edo holan, ba, bueno, onenak. Eta, yes. Dauka, ba, robota, kafia itxeko gaiua, daukat, hau, bai. Robota, bebai, oreak eta itxekoa, eta airfryerra, dan dauzkat lau. Ordan ez dira, hiru. Lau, bost, igual, beste bat. Bueno, lehenko sasoian ingen duen. Goratzen za, sukalde batean zer ezin den falta, ez? Bai. Ingen duen zerrenda bat holan da. Olako basikoak. Robot bat, nik egin esan, bueno. Ez paduzu nahi, ez da behar eskua be. Bueno, Patri, ore hain da daukat, esan dakoa. No? Hau, oskaiura, ordu erdi gutxienez. Bien bitartean, bueno, sesamo, bakizuek, bueno, aurratu itxugula lanak, oskaiuan badaukat bat, ore hain dela ordu bete, orduan hori gero atarako du, baina behar dudan ahotzak gero da sesamo krema. Hau, eta ingoitxuan oin bi krema. Orduan, sesamo krema iteko hemen, ura daukat, 180, hotza, hartu almidoia, hartu almidoiak ingo diguna, loditu. Gero, era berean, agarra-agarra daukat. Agarra-agarrak, loditu, gelatina puntu bat emango dira. Hau da, tarta honetan ikusiko itun testurak berezia dira benetan. Hauek hotzean, panela azukrea, eta hau, oin adaska batekin naztu bitartean, irakiten jarriko du. Eta gero, irakiten daunean, tainia, gituko dugu, koko olioa, eta hau da, soja lezitina. Honek ingo duguna da, loitzeaz gain, dana batu ingo du. Honek iten du, lan, danak ondo heltzeko funtzio. Arrautzan funtzioa edo izango bai, bazan holan zeuse, ba, itxien daukaguna, baina ez ordezkatu arrautzak, ne? Osta, lehenengo, zuek errezeta pausos jarri. Bai, egia gaurko errezeta lehena, bueno, bain nuen zarbait bereziakin hasi nahi, eta holako gaur hemen erabiltzen ari garen osagai pila bat zuek etxean izte dauzka, zue, ba, agarra jendeak ez du izaten, normalean, soja lizitina ez du izaten, koko oliba norbaitek izango, tainia norbaitek, bueno, tainia, bueno, geroz eta ohiku bada, ez? Bai. Azkenean, zigorrek sesamo hasiak erabili ditu orea iteko, eta gero tainia, azkenean dala sesamo hasi horrek, baina ondo egotuta, ez? Azkenean, ba, bueno, fruitu lehorrek eta hasixek badaukie olixopia bat, eta egotzen dituzunean, ba, ataratzen die olako kremak. Lehen egisa da, zala apur bat zaia, ez? Holan topatzeko, ba, belarden detan eta aurkitzen zala, baina gaur egun, ba, isa edo zein herritxan, bai. Aurkitu zeikela, bai, belardenatan, bai, supermerkatu eta askotan. Eta, ba, bueno, da, oitzura ona, asixak hartzea, ze, bueno, ba, aukiek gantz osasuntxuak, oso osasungarruxak die, eta nola alditzugu asixak hartu? Olako tarta baten, noski. Baina, gero, holan, oitzura ona da, ontsa eguraldi ona dauela ondiokan, ba, jogurra ibotatia, igual, ba, gozaltzeko jogurotz bat, holan, hasi batzukin, fruta apurtxo batekin, entzaladan, bai, entzalada ibotatzea be bai, oitzura politxa da, eta holan, ba, bueno, ba, jate itxuzu... Ba, asixak. Aukera asko eotuta, bueno, tamen erabil izan ditu, sesamoarenak, lio hasiak baita, Así. Bueno, ekilore hasiak, pipak. Ez hona dien, pipak. Joa. Negunean unek usin nuen pipak debekatu da jatea, aigeri leku batean. Ah, bueno. Ba, kanpoko aigeri leku batean. Jendiak ingoza da... Kanpina nuen ginen hori Riosan hor, eta sarrera nore, eta argazki bat debekatutako gauzak, saltu egitea, baloiarekin jolaztea. Eta pipak eta horrelako jatea, eta nik, a ber, nik gu kuadriakoa jate ditugu, eta jaten do, nik pipa jaten nahonan bilaper, azala batzen nahu, hori da. Ez da, balen egia da, beti jan izan ditugu pipak, eta ikusten da, nor egon dan pipa jaten, aurki baten azpian, oso zikina, baina, nik hori... Zauen, saborrakin erlazionatuta pipa debekua. Bai, hori da. Hora, imaginatzen da, ni egon nintzen urte baten, Arrasateko piscina garbitzen, goixero. Bai. Hori izan zen ere udako lana eta bueno, sai ikusten bazenun jendeak ze botaten dauen. Bai. Osea, pipak da botasekin garbixena. Baina alata be, claro, ba konturatzen zarenean, jo hemen pipak jan daue, ba joan bizara hori jasotzen eta batzutan eskuekin da, ba ez da atsegina. Beraz, pipa jaten mozue edo non, kalian, etxean ez dosun aitzen, ez? Ba kalian ez dosu ingo, orduan.
ba hondartzan edo piscinan edo igerilekuan horrek jaso. Patre, gure etxe azpiko tabernan ohitura daukate kakaoxak. Betian barran dode kakaoxak, bai. Jendiantzako. Mm-hmm. Eta kakaoxen ondoan da, olako, ontsitxo bat han botatzeko. Baina dago jende bat betiko ohitura dauken oraindik hartu ja. Eta azalak lurrea botatzeko. Ni ibiltzen zait, zerrikari, gaina esaten dio Javier Silvier, ba, Silvia. Eta ez, ba, ez esango dies, babek, ba, hoi tamarrurtea da amate hona etortzen, da berdin aiten, bueno, eta, ez dakit, bueno, ba, gozatzuk, igual. Kartela norrek igual laguntzen dau, baina gu sesamoakin gabiz, asixekin bai, pipakin bai, baina sesamoakin bat ezbe, eta notizia hon bat dakarkizut. Bota. Julen, gure gidoilariaren lehenengo txiste txarra. A ber, hemen abisatu, heldu zaitezte ondo, kurba datoz. A ber, Julen, humorista moduan lan ez du izan dela biztan, Gure gidoilaria, eta, bueno, perla ederrak botatzen ditu urtean zean, berak idatziak. Lehenengo, demoraldiko txistea. Zigor, sesamo kontsumitzeak bizitzako ateak irakitzeko balio duela uste alduzu. Hau da, sesamo, abrete sesamo. Bueno. Bai, hemen ikusten duzu, testura nola aldatzen ari den, testura nola loditu dan, olako dirdira berezio bat hartu, azukre zuriarekin iten bauzu, izango da berdina, baina holan kolore, krema kolore bat, hemen azkenean panela azukreak ematen dio kolorea. Honek norbaitzeko lan... Txiste txarra, benetan. Txiste txarra, orduan kasu askorik ez dutza bingo da gaiz aldatuko segitxuan. Gainera, honek, holan, esposu ikusten da, esposu usaintzen matau txokolatia edo kakaua daukala, ez? Geratzen da olako bai, rematxua, karamelua... Ero saltza bat, brillo horrekin, bai. Olako ez dakit txerri masaila bat zuen saltza, bai, ero txerri hankana, olako gelatina puntua badauka, eta azkenean agarra-garra bota digulako horia. Hemen, taina, botako diuk, ez da krema gozo-gozo bat izango, azukrea estio eta askori bota, berroita marramo esterik ez zeuskan, orduan, ez pentsa olako krema gozo-gozo bat izango dela. Hor kontrastea pixat, lanainak, ze lanain azukua bera badauka azukrea, eta ero azukrea dituko diuk. Hor kontrastea pixat. Gero, koko olia, hemen pixat, oraindik, bueno, bero iten du kanpuan, baina oraindik ez zaigu urtu, eta soja lezitina espari osuela botatzen, eta ez duzuen aberitxo. Oin, pixka dau, nahiko dugu, eta gero, irabiagailuarekin ondo, birrinduko dugu, eta hemen kolore aldatzen da, eta ja badauka... Gauzaia etorri da, Sesamoak pia bat tibartzen da. Eta nik egia da, hau da lehenengo postrea ezagutu duena. Jota, sesamoa, oza, sesamoa, taina erabilia da. Ja, betxu kamaran gainera ematen dau, holan gelditzen basara, ematen dau lako, ez dakit, ur, krema edo, ez? Usaia ikusgarria eta emaitza ere benetan txorieneko gauzak hemen zuzeneko gauzak guk txorienen zorionez edo tamales horrelako gauza dauzko eta beste saioren batean agian hori ezan agertuko baina ni badakit gurean patriolako gauzak zuzenean botatzen ditugula eta bueno, ez gara lotzatzen. Hau da, etxian ibiltzeko moduko programia. Bai. Eta bueno. Gero, nik esan minotzuen bebai, itxendo zuenean olako tarta bat, ba, geruz, ui, ama, hau be. Hau bostuko dute, ez? Ero ez dut bostuko. Hene, gu hamen gabi saltzen, etxien ibiltzeko moru, ba, ez daue mosketarik egingo. Esan minotzuen, ba, gertatzen danean, zuek tarta bat itxendo zuenean, da tarta horre dauzka, iru geruza, edo lau, ba, kasuenetan bezala, ez, daukagula, orea, gero daukau krema bat, beste bigarren krema, da gero gero gainetik zehose geisha botatzotazu. Larainatalak. Ba, orduan, azukriakin be kontu zibili bizare, zen iri gertatu izan jat, karo, geruza danei, azukria botatzea, holane, eskuzabal, eta gero hauan azukre geixegi izatea. Horregatxik, baziborek, hemen jarri itxu 50 gramo, gero orean bebai, gogoratu... Orean badauk azukrea. Azukrea bebaiko, hemen bebai panela ikusten dugu, beraz, beste geruzak bebai azukrea izango da. Beraz izango da, bueno, lortzia oreka bat, hiru geruzen artean. Bueno, lehenengo krema, beko geruza, ina dugu, sable orea. Gero, bigarren geruza, ustutza falta zaigu, sesamo saltza. Laranja krema iteko, hau oso erreza da. Laranja zukua. Gero, ikutu bixi bat emateko limoi zukua ere botako dugu bixka. Dena botako dugu orain, Azukrea, kasu honetan ere panela azukrea eleko dela. Eta agarra-garra. Orduen lortuko dolako krema gelatina puntuarekin. Hau, ostutzean geratuko zaizue. Niko,
bloke esaten dan. Bai. Eta orduan hor ere irabiagailuarekin pasatu behar da, birrindu eta orduan krematxu geratuko zaizu, baina holan gelatina ikutu batekin. Honi ere. Sigor, agaragarrak, holan, gure ikusentzuli eta asaltzeko, agaragarrak inbidau irekin, ez? Beti, irekin inberduen zerbait. Hau ez da gelatina erabiltzen baduzu, ez badukazu agaragarra, inalduzu gelatina xaflauekin, ero gelatinarekin, hor kasu hortan izango zan, likidu hau bero daukagula gelatina bertan, desegin eta listo. Agarragarrak 3 minutu gutxienez komeni da irakitea. Eta azkenean da, bueno, ba gelatina bat etxean norbait badaukazu veganoa, ez? Haragi jatorriko ezer ez duena jaten, ba gelatina hoiek normalan erabiltzen ditunak erabiltzen dira ba txerrien belauneko ataletatik eta hortik ateratzen dira. Agarragarra alga bat da azkenean eta aukera ba bueno, vegano bat zerbait gelatinosoa daiteko. Hori bai, neurriak ondo erabili behar dira, zebestela, hemen, aipatu izan dugu, ingen ikio legon batean olako gominola batzuk, mandarin askoa guztetan zirela, agarra-garrarekin, eta, bueno, eskupilotan jolazteko ondo zuten, ze botea ematen zuten, pan, gatu ziren, hauan sartu eta, jateko zaiak ziren. Baina, bueno, pelota bat zuen. Baina, bueno, guk orduan irrifarren genuen baita, ze gozoa. Eta, ba, gozoa pase duten, baina testura ezberdina zan. Bueno, ba, jendeak nahiko dau jakin denboraldiko berrikuntzak edo ze berri gara ditugu. Aurreatu duzu zerbait, baina baina, bota, patre. Aurreatu ditugu, eta, bueno, ba, gaur ikusten duzu, astelena da, eta astelenean errestan gozoak ekarriko dutzu dugu, nik ero badaukat, bat, bai, ez da oso gozoa, be, azukre asko ez dut erabiliko, zigorrek bezala, baina, bueno, aukiko dugu bere postrea bada baina. Ekusita ze fruta da dauzkasun, horre beraiek bakarri ja badaukat azukre. Hori da. Gero, aste azkenetan, ingo ditugu betiko errezetak, hau da, ba, asturiko errezetak. Beti holan tradizionalki etxietan egin dien errezetak. Liburuetakoak, ez? Gu badauzkagu holan aintzinako liburuak, eta horreitan agertzen dien holan, ba, errezeta klasikoa da. Horretarako bai, ba, gogo pila badaukagu, ze bueno, ba, akigu gure ikusentzuleek, ba, errezta horrek apresiatzen ditugula. Beraz, eta gero, ostiraletan, aukiko ditugu, ba, elkarbanatzeko errezetak. Izena izango da, bizita errezetak, ze, ba, akigu, ba, senideak eta jasotze dituzuela asko azte burutan, ez, bai, bueno, ba, semiak, iobak, biobak, lagunak, eta azkenean, ba, errezta horrek, ba, apurtxo bat berezixak azte burutan eta itxeko, eta onak dienak, elkarbanatzeko. Bebaik jorratuko dugu, ba, bueno, hori, aste osuan zehar, kontsumo arduratxua iburuz, ba, gai desberdinak, alatabe, edo zein proposamen aukitzen badozue, txoriene, abildua, eitb.eus. Hau da, errezeta hau gure du, ez dakite, gure jakitxe zen itxen den, errezeta hau, edo behitxu, ba, gai honei buruz hitz egitea guztoko jaten. Horre proposamenak danak guri bidali da, bueno, ba, irakurriko itxugu eta engo itxugu. Bai. Edo zein errezeta, berdin da, hon gara, lehen moaztien hon ginen, ero, ez da izi jatetxetara juten ginen, eta engo tripakiak ikusgarria ziren, ba, lase. Gu badauko lantalde profesional bat, non bidalduko dugun, entratuko da nola egiten zituzten tripaki horiek. Deitxuko jatetxera. Non baita dedikatako itxugu errezeta horrek, eta engo itxugu. Mehatxuko ditugu horko sukaldarixa, eh? Ez, hori ez, diguarekin bat. Gaur, nerea mehatzak ez da, keba. Aztuta bizun batein, da errezeta zenbako estatzen, 1.000 euro, bina. Jo, betxo, esan minutzen, ni udan Japonen egonaz, bixar kontak gotzut, aputxo bagi hauze, bueno, oparitxo batzuk ekarri gotzut, baina Japonen egonez, eta, bitxu, holan, deigarri xein jatena, da, hango kartetan, postrietan, danetan zaula, bask cheesecake. Danetan hori, ba, bueno, Donostiko labinako hori gazta tarta, eurek, bask cheesecake moruan ezagutu dabe, eta hori, nabe, da, gero, jaro, ba, nik eskatu naben behin, oso goxua zauen, eta hori, ba, geratu jaten apurtxo bat olan zalantza, esatia edo ez esatia, Euskal Rixan, bai, ni Euskaldunan zela bai, baina Euskal Rixan hori tradizionala besta, ez zala oso, baina, bueno. Euskal pastela izango basan, baina, bueno, izan ginenean be, guk ikusi genuen, saltzen zutela, makina hoetan, gozokiak, gominolak eta olakoak saltzen dituztenan, hor, bazegoen, palmera bat izaten dugu moduan, euskal hori gaztatartana zegoen. Bai, zegoen. Arritu eta zegoen, bala, hostu, ez genuen sinisten. Horrela zen. Hune, bena, hain naiz, guzti duzu, ja, aurreratzen, larain ja, zuritzen, eta geringo duguna da, atalak, atarako ditugu, eta ez duan ez nahi umeltzea gero gure gainean jungo dela, jarriko ditugu atala laukitxo eta mostuta, eta horre jarriko ditugu gero papel gainean.
Orduan izango da honekin gora pixkat sorgatuko dio gehiegizko ura. Hone, ja, irakin du, oin, ikusten duzu, likido dagoela, bai. Baina 5 minutuan, ja, ostutzen azten dena pixka, ja, ikusiko zuet, erabat aldatuko zaio testura eta loditzen hasiko da. Orduan, behar duguna da, hori ostutzea, hau ostutzea, hau ostutzea, maukatan sartuko du, eta egingo du, hau lusatu, horrelako, ingo ditu, raziokoa, tartaleta batzuetan jarriko ditugu, eta ero betetzea beste beste izango. Bueno, badu haitxura hartzen da. Lagunok, hemen jarraitzen dugu, txorienen, lehen atala, eta gaur gozo-gozo esan dakoa. Sesamo eta laranja krema egiten. Hemen daukat, sesamo krema, laranja krema, dagoeneko ja biak irabiatuta eta maukatan sartuta. Laranja indudana da pusketatan, da ero papelean jarri dut, hor sukua kentzeko. Eta gero, ba, behin hotza zegoela gure sable orea, pixkat lusatu, eta... Hemen hau ez da gero biltzen, ez pentsa zebatzuk egiten dute goraino ez da gizert, ez ore hau ez egu bilduko. Honena gainea da, behin hemen zabalduta gero, oskailuan berriro beste ordu berdi sartzea. Teoriak hori izaten du, baina, bueno, guke, labera jungo gara. Eta ere esan dako, gutxi gora era eskuekin ondo zapaldu, aspirarte, hau, erretillo ondi batean inalduzu, baina txikitxotan egia esan politia geratzen da. Ba, bateon batek pentsauko da, igual zigor da bilan tarta bat itxen, ze tarta ba, ospakizunetarako eta erabiltzen da. Berez, igual, ez dakit, Bermioko, Andramariko, jaixetarako, ze gaur iraiak beratzi, han bada eta, arrantzaleguna. Euskal jaia zarautzen, euskal jaiak iraia beratzean oin dira, pila bat erretan. Ontxe die, ondarribin, zarautzen, eta Bermion, ez? Eta, bueno, antzarrak... Eta bintxe, Donostin bebai. Berri... Bueno, Donostin ibakit, iraiak 15, azten dala, bueno, aieteko jaixetan eta dauela bertxo jira holan politxa. Da, aurten dauz, Maialen Lujanbio da Beinat Gaztelumendi. Da, ingo da holan politxa, eta badau, egitarau holan... Ia beti, bai, badau. Hau, zinemaldixa bebai badauka, holan, dotoria... Dato zoin, Galdakako jaiak, zenire urtekin izaten zen. Zumaiako Olarro Festa. Olarro Festa, zer gehiago dago. Bueno, hainbat daude. Badau, aizak isak eta, bueno, badau, zondekan gainera, iraia da, bai, urtia azten danian, baina, bai, uda lusatzeko hilabetia bada, ez da. Ze, ondekan iraian, bai, eguraldi hona itxen dau, egunak, bai, lusia edie, jendeak aukitze ditu lanetan eta ofizinetan normalian, igual, ba, hau, intentsiua ditzen dana, orduan, ba, goixez igual bakarek lanein edo laurak arte, iruterdixak arte, horreraz, atzaldetan behai, jendeak mantentzen dago ondekan, ba, naiz eta errutina da bueltau, udako sentsazio hori, ez? Bai, bai. Eta udan, zer imar da, disfrutatu, eta irailean pixkanaka estresik gabe lanean hasi, baina, bueno, gu hasi gara, zuek ere hasiko zineten. Gauzatxo bat, labera sartu dut. Aizearekin, 150 gradu, ordu erdi. Aize gabe, goitik eta beti beroarekin, beti 20 gradu gehiago, 130 gradu. Hau, erabili alduzue, hau, oskaioan sartu, izosgaioan ere sartu alda, eta honekin gaieta batzuk ero inaldituzue, hau hartu, lusatu, eta lehen, honekin inaldituan moduan txikitxoak, gaieta batzuk ere inaldituzue. Edo olaku hau, gaieta holan, raziokoak. Ez pasatu, tira. Ordu erdita gero, emaitza, hau da, guk hemen ja, ekarri ditugu, gure, opiltxoak ero, einak, eta oin, ingo duna esan dakoa, lehenko, sesamoarekin geruza bat, gero, laranjarekin geruzat, eta azkenean laranja talak. Eta nahi izan ezkero, sesamo pixkan gainetik botan zaio, ero, baina, bueno, ikustu dut, sesamo zapore faltan ezkarri. Honek zelan ditzen die, bueno, euskeraz, honek, arbendolak eta almendak itxe itxustelan garrapinatuak. Bai. Ez dakin hola izango zan, baina, sukretik bildutak eta honek, hola, oso karamelizatuak eta izeten dienak, nik hori sesamoak inbe bai, probau izan dut. Garrapinatua? Bai, eta oso ona geratzen da, gainera geratzen da, ba, holako... Bueno, karratutxo bat izango basan moruan, eta gero apurtu itxen dozu, gaur egatzen da kurruzkarik oso, hasi zapore horrekin, ekarriko utxorienera. Azten gara, ja, etxeko lanekin, eh? Bai, bai, bai. Baina bai, hori errezta, ekartzeko bat, eta hemen oso ondo geratuko zan, bitu. Klasiko handi bat, gu Patri eta Nikolan ideiak ematen jotea, gero batzuk, egia esan, botatzen ditu, eta itxen ditugu, beste batzuk hor geratuko ziren aidean, zuego horatzen basa, eta batean batean asan dugu nahi margen nuela, eta ez dugu nahi,
egoratu diguzu eguri. Hori da. Eta zeozuk, ez dakitolan txekolanen bat gehiago bidaltzeko. Bai. Zeozu, udan ibilza jaixetan, Bilbon ikusi notzun hori Bilboko jaixetan kosinan eta bai. Ibilizara. Holan, errezta berririk deskubritu duzu, aurten? Bai. Aurten guguan? Ekarri dut, apuntatu eta egin behar dut, bai. Datorren aztean eurrengoan ingo dut. Bika manteikada, pika, da bizkotxo bat Galizian iten dana. Bai. Eta hau esautut horre, nola, Ribera Sakrara, Patri, Ribera Sakrara joan imarza. Ikusgarria hango mastiak eta nola dauden, urako aldapa, baina paretak di hango aldapeak, hango ardoak oso oso onak, asko gustatu zaizki. Ikusitxu targazkixak eta, gainera dana berde-berdia, ez? Unin bardara, Suaizpia benetan bat. Benezi duela jotea. Hor, gaina, asaldu zidun, han egin gendu nire, holan, bideratxo bat txalupat da, hango gidak azaldu zion, ba, bueno, hau, erromatarrak etorri ziren ona, pentsatzen urrea aurkituko zutela hemen, urrea zuten aurkitu, baina bai mastiak eta matza landatzeko lur oso ona eta klima oso ona, eta zer karri zuten, esklabo asko. Eta beraiekin, inzituzten, terraza guztia bek, ze aldapan dago, eta ordan, terrazak da euskatea aterata, eta jarri, terraza horiekin, eta eroarra hasi ziren, ba, matza landatzen. Eta mantendu indute hori, eta, bueno, ba, ikusgarria da, nola dauden, ze dago aldapa aldapan, eta hor gaina gero karro berezikin, kateekin tirak ateratzen dute matzako erantza. Osa, gomendatzotza, azte, baina oso gomendagarria. Egun pare bat pasatzen. Bai. Eta han hori, ba, probatu, hori, errezetatzut ekarri jutu dakoa, gehalan, bueno, abierzo aldeko zerbait bekarri dizut, eta... Zari, iparraldian ibilizara, Espainiako iparraldian. Bai, horre ganek aldian, eta gero Pirino eta Berri guetatu gina, ze bero ondian saltu. Ota masazpirra da. Nik ezin dut. Eta aina gauian, ota bi. Ota masazpi. Ota masazpi. Niretzako ota masazpi. Geixegi da. Bai, zuretzako eta mundu osoantzako. Ba, orduan hartu. Ota masazpi asko da. Eta engen duen. Artu eta Galizitik Pirinoetak elditu gabe etxean, eh? Artu etxean jolan agurrei, esaken duk, elditzen magara. Bai. Uztu otokara nabetean ezan. Hala, sekion, eta gero ja bai. Pirinoetan gauean manta jarri berrat. Hori da, gauza haundia. Horre di dauzen, udarik onenak. Bai. Osta? Bueno, ba, hemen Patri, ikusten zu, atal batzuekin holan jarriko dugu. Utzia zue, hemen danak holan jartzen. Eta berez honek, oskaiuan sartzen badugu, berriro gorputz hartuko luke krema. Beko, jango itu eta bisat eroringo dira. Baina oskaiuan sartu ezkero, berriro gorputz hartzen esan dugu, hori auskorra erabili ginula, ba, bueno, kremak auskorra be, bai. Auskorrak ez da egi, baina jariokorrak izango dira. Eta hori, horrein txekusiko zuen, dastatzen ditugunean. Bueno, ba, bukatu da. Bukatu da, lehen errezeta zorrekin mantentzen dugu, errezeta luzea bat ingo dugu, eta ero beste bat olan motza, bat askarxeoa. Baina hori izan da lehenengoa, gure sesamo eta laren ja tartaleta. Ez genen sesamo asintxo batzuk arreotaz. Bai, bai, irabazten du, ez? Aher, begitidik sartzen bada zerbait. Ez tegiko gibai. Oin, bagizu, oin, bagizu jakertatu da, ez? Ontxe jarraitzen dugu berdin, ez? Errezeta danak dastatu ditugu. Bai, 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 mesedez. A ber, hori kontratu hori nik agertzen da, lehen, haulan, letra haundian, eh? Bai, ero bai, dana astatu barra. Eta, ez jan, eh? Ekipo txarra dago, eh? Benetan, buh? Oso goizua. Azketan azikin dunaz. Oso goizua, oso freskua. Pia guztu gal benetan. Asi zapore horrekin. Dana, perfecto. Dana nabaritzen da zaboran, eh? Bai. Ez dio sesamon nabaritzen da. Baina laren jabaita ere. Beste esan da hartuko. Bueno. Eta gu, bizta jan. Ez, arreatu bizkat. Nik ingo fruta. Ah, fenomen. Ditxu ze azkara. Oinarte. Ba, astelen gozo honetan, nik errezeta motza ekarri dut, eta, bueno, ba, gozo bat edo izango da azukre gabekua, eta zehose, simple-simplea. Osa, no? Zebeitu, ebilintzen irakurtzen indala gutxi, liburu bat, Ana Maria Calderon, La Cocina Baska, eta bertan zauen, kapitulu bat itzakiten zauela, menuen inguruan. Bai. Eta menuetan, hola, narritxu zuzana, menu geixenetan, postria fruta zan. Eta gaur egun, fruta taratzatzen un baiten, ez dakit, imagina, lagun baten etxera zoiesela, da, ze dau postre moruan da, fruta ataratzen dut zuta, esaten duzu, zuk igual barrutik,
joselako miserablia, tartan bat edo estotza jarriko honek. Ba, ez fruta, errekuperau inbida da. Nire, nire usta ez fruta da postrerik goxuera. Eta sasoien badao, eta ona badao, oin melokotu musika onba jatea. Zorgarria, ha? Gainera uda bada, holan frutak eta jateko, bai, bai. Ba, sasoi ona. Eta nik horregatako, angurri bat ekarri dut, eta ingo itxut, angurri txipsak. Ointxe kontako zut errezeta. Lehenengo ingo ditugu, angurri makiltxuak. Horretarako ingo zuritu eta makiltxotan moztu. Eta gero hori ingo saltza batekin lagundu. Horretarako jogurta irabiatuko dugu estixakin eta mugurdixekin, eta gero ba, apaintzeko menda ostotxo batzuk. Eta hasiko gara saltza itxen, horretarako ba, babitxuz, hau tresna berri badaukau. Zonda. Holan, gero hemendik zuzenien erateko, gaurkuan saltza ez du hemen erango, baina bueno, irabiatuak eta holan itxeko, bai, baina, bueno, metiko irabia gehi barekin ere berdin alduzula, eh? Gaina, bueno, olako tresneri berriak eta gustatzen zaigu zuei erakustea, ideiak ematea, eta gero beraiekin zer inalduzue. Hori da, politxa da. Eta, betxu, gainera plateronan aurkezpena izango zen, patata frijitu batzuk eskatzen dituzunean, bai, makiltxotan, eta gero saltza bat. Ba, hau berdina, baina frutak, inorduan, makiltxoak, patata biharrian izango die, angurri makiltxoak, eta saltza edo ketchupa edo saltza gorrixa izango da hau, ez? Ba, jogurta jarriko dugu kasu honetan, jogurta naturala. Gero, gozotasun puntutxo bat, ze astelen gozuetan gauz, emango zau estixakin, hemen zuek gozatu ba, nahi duzuen bezala. Astigar jarabea, datilo batzuk, azukria be holan, bertan edo azukredun jogurra be bai erabil daiteke. Gero, puntu freskotxo bat emateko menda aldozue gehitxu edo ez gehitxu da gero apaintzeko. Eta mugurdi batzuk. Osondo. Ale ba. Bueno, ba. Barrura. Hemen dago angurria, erderaz sandia, eta buruko min asko ematen dituen fruta bada. Ah, bai? Zeba? Zenbat jende galdetzen dit, zigor, ze truko dago angurria helduta dagoen jakiteko. Ah, ene. Ha, zezuk ikusten duzu, eta ez dakizu, Ez dakit, musika bat, gutxi gora bera, usaia botatzen du, ja, kutzean, ez, nik emendik gomendira zibiletanak ikutzen, ez, hori ez da egiten. Hartu eta gero etxean helduko da eta gero ikusiko duzu puntua etxean ikututa nola. Baina angurriarekin, meloiarekin da galdera eta askotan iten dira da jendea, ez? Da hor, bueno, ba, badaude teoria batzuk, esaten, ba, asmatzeko, noiz da, ze horrek egia da pena bat, erosten zu, angurria, pisua daukatela eta balio dutela azkenean, bai? Eta espaduka ezeren zaporerik, ba, pena mototzen. Pena moten dau. Bitxu, probauko gau, zehor? Bai, bota, a ber, zata eskotatzen da. Bueno, betxu. Oi, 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 izan da aletikekoa, eta bain pixanaka osasunakoa bilakatzen ari da. Bai, da bintxe hau, hau bitxu lan. Ah, truko zara, hori mugitxu? Zen. Eta hau egisa da holan, nahi izan ez gero bebai, saltza moruan erabiliko dugula, baina hori, zuzenean bitxu, edalontzitsa gainera, politxa da, eta holan beherateko. Bai, baina hau, Patre, brokoli pixkatekin eta alesek ez dizu eskatu olako zerbait egiteko horrekin. Ba, eskatu ez da olako detox suku bat. Bai, bai, eskatu ez da, eskatu ez da. Bueno, ba, esaten nahi nintzena. Angurria, bueno, ba, daude, ez? Lehenko eta bain, pixua, ez? Hartzen dugunean angurria pixua izaten dute. Eta proportzioan izan behar da, tamainaren arabera. Baina holan, hartzen duzunean, trinko izan behar da. Gero, barietatean arabera, ze horrek ez du balio, nik ilunak... Pentsate zautzi ikut batzu daude, ja gero te iuna odan, gero eta eldua goa, gainera, bai. Ez du brillorik izan behar, hola pixat, motel samarra, hoiek, ja elduta dauden seinale da. Hau beste barrietete bada, orduan hor, baita, joga izkero honekin, holan izkin egin. Egon behar du pixat, barrutik hueko ongo basa modu, norek esan da aldu, esaten du, elduta dago. Tau, zela dau. Ba, probatzen zela dau. Bostu eta probatu hori honera. Eta bestela, konfiantza eskolan fruta dendara baldin basoiaz, berak bebai salduko zu. Bai, baina berak ezin du jakin, agian barruti bai uste du helduta dagoela, ja, bueno, dara maur denborak, horrek... baina egual gero ez dauka zaporek. Hori esperientziak emotu zu baina. Beste teorietako bat da, batzuk saltzen dituzte, irekita, ez? Bai. Irekita saltzen dutena, eta hori da, uste barietatean arabera, ze hemen ez liguke zertako balio, hasiak beltza badaude, helduta dago. Zuria badaude, ez da helduta. Eta kasu honetan, hasiak zuria euskau. Gero kolore ere ilunegia bada, brillante izan behar du. Ilunegia bada, ja pasata dagoela da. Hori da, bueno, ba, seinaletako bat. Orduan, ba, bueno, hontan, ba, naiz eta teoria guzti hauek segi, hartzen duzunean, erosten duzunean bat, etxera joan, ireki, eta probatu, eta agian ez du ezeren zapore izango. Bai izango duena da, ura. Ze azkenean,
angurria badauka hori, ez? Bada. Eta beti egoten da... Ur pila badaukana. Beti egoten da udan, olako, bueno, inkesta herrikoia edo, eta zuze zara gehiago, angurriana edo meloiana. Ni meloizana, ez gehiago. Hai, gehiago. Bai, ni angurria gure txian, gutxitan ez dut. Gero, gustora jaten dut, eh? Eta norbait egatatzen badit, eta... Pero, eta ni gure txian meloizalea gara. Betu. Ah, Leona, non neko zinuen, errezeta bat, honekin luzokerrakin, nola luzokerrak prestatu, meloi bajaten egongo azina moduan izan dira. Ah. Egia da, bueno, hor, gozo puntua tematen badiozu, meloiari azukera botatzen badiozu, bueno, horrekin, eta meloiakin, joideia bat ematen izu, Patri. Oso errezeta traizionala da zan lehen antzina, meloi urdai azpikoare. Nik karri ingote errezeta hori. Bai? Bai, eh? Boatx. Bagitu, nik... Esto de la sécula Eurijan. Esto es un sécula jan. Es menuetan eta ikusi izan dut, baina ez dakit, ba beti aukeran gero, ba ez dakit, ba zauen gazpatxo bat edo entxaladan bat edo da, ez dute. Es que gure garaian, gu gazte ginenean, oso ama piku urtekin nigoratzen naiz, hori zala top. Betxu zigor. Top. Zalako postre. Bueno, politxa, simplia, osasuntxua, ze gogoratu da da, bueno, jogurta, mugurdiak, eta Ola, angurria. Merkea. Merkia, bai. Bueno, Japonen erosiko banauen angurria, etzan nahi merkia izango, ze. Ikusinaen, 30 €. Eta sagarrak? Sagarra, bai. 5 €tan bakotza. Fruta guztiak kanpotik gertzen dute Japonian. Orduan, bueno, ba, itxasontziaren gehigarria sartu behar zaio horri, eta garezti ateratzen da fruta jatean. Han, hobeto jatea, ba, hoxe, bertakoa. Sushia, arraia. Probatzia falta da. Lehen patria ongara komentatzen. Betxu nola garen, eh? Lodixen hartu dugu, eh? Gorrixena. Ni gorria kolorea, guna, de bestia bai, lodia bare kolorea. Zer amistatzen? Hemen ingen duen, errezeta bat. Eta geratu zan. Angurria, mostu lan, tapa, eta ero irabia gaiua sartu barrura. Ai, bai, itxen jate ezaguna historia hori. Ai, eta intzuen, pum! Eta angurria zegoen toki guztietatik, belarri barrutan, da, eta uste, bueno, hori, boten zutela. Hau asko zuen seguru hau da. Eta oso goxua. Zukaldien dako. Eta oso goxua benetan oso freskua, beraz gaur. Bueno, ez dut gara bi postre oso goxokin, Mixar Martitzena, etorriko gara bueltan. Hori da. Lanera etorriko gara, ez? Eta ze gustora. Zuek, horri izatea behar dugu, beraz, bai izpe. Iarte. Iarte. Gaur.